Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñe Larrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Beta Harriren kanta ezagun bat. Hamas eta Hizbullaren logoak. Jon Abeten film bateko tomate erreak. Txakur arraroak. American Idiot edo When I Come Around den egunak. E.Loren eta nire irisak. Vegeten otorduen gehiengoa. Agure batzuk. Ana Arzuaga Prato. Iberdrola Tanparauen guazina, Gaztedi Gorri Zuriaren zelaia eta Udaberria. Bai. Ezta? Bai. Hori dena, mix bat egin da, gaur gutxi gora bera, hortaz. Hala. Bai, kolore berdea zitzen dugu gaur. Ma. Bai, laizteria Udaberria atorrelako. Bai. Zehazki martxoako 6an, gaueko 9 eta 25 minututan hasiko da Udaberria ofizialki. Zuaitzak ostoz beteko dira, zelaiak berde egongo dira. Eta kalera goazenean Bibaldi entzungo dugu etengabe. Hori da, bai. Kaletik lasai pasiatzen. Bai. Esan dezu, berdea ez, gauza askoren kolorea dela, Udaberriaren kolorea da, esperantzarena, ekologismoarena, bandera berdeak ondartzan esan nahi du bainatu gaitezkeela, digestioa egin baldin badegu, eta semaforo berdeak aurrera egin dezakegula, Txina komunistan ez gaude behintzat. Bai. Baina, berdea islamaren kolorea ere bada, historikoki, paradisuko landare dio paroa irudikatzen du, ez, haientzat, berdeak eta Fatimatar kalifarriaren kolorea zen, eta Mahomaren lengusu, Abi Taliben estandartea ere, kolore hortakoa zen, berdea zen. Eta orduan horregatik islamiar herrialdetako banderetan eta simboloetan ere berdea agertzen da, zuk esan bezala, askotan. Eta gainera, berdea tradizio islamikoan oso estimatua da, hadiz da Mahomaren esaera, ez? Bat, edo ez? Barra bat, Mahomaren barra bat. Bai. Eta gainera, honek nahiko sinesgarritasuna badauka, da fiabilidadea Mahomak esan zezakeela. Ba hori, hadiz batek jasotzen duenez, ura, berdetasuna eta aurpegi politak, 3 gauza horiek, unibertsalki onak dira. Nik uste dut, ez da hola ez da bidarik horrez. Aurpegi politak. Bai. Ze polita. Bai. Baina, hori, podcast honetan askotan egiten duen bezala, berde hitzaren etimologiarekin hasiko gera. Verde que te quiero verde, verde viento, verde ramas, el barco sobre la mar, el caballo, la montaña verde, que yo te quiero verde. Con la sombra en la cintura, ella sueña en su baranda, verdes ojos, negro pelo, su cuerpo de fría plata verde, que yo te quiero verde, sí, yo te quiero verde, ya, yo te quiero verde. Bueno, Andaluziako zagartxok azaldu dugu etimologia, ia. Bai, Lorcaren hitzetan. Bai. Berde hitza latinezko biridi hitzetik dator, eta bizia, gazteak, hementsua esan nahi du.
Egia ez dagoela garbi biridiz eta birire aditza nondi datozen, ez? Baina zenbaiten ustez kimua azten ari den landarea esan nahi du, edo esan nahi zuen erro batetik datoz hitzoiek, eta beraz berdea, hasina esan bezala, landarediarekin lotuta dago. Gazteleraz, italieraz, frantsesez ere hitzak jatorri berdina du, berde eta berde esaten da gazteleraz eta italieraz, vert, frantsesez, eta beraz mailegua dira, eta gainera euskeraz aspaldi erabiltzen da, 14. mendeko otoitz batean ja agertzen da berde hitza, eta ikusten dugu noiz hori, ez dira oso originalak izan, Europako hegoaldeko hizkuntzak, eta oro har, hizkuntza gehienak iraganean ez dira gehiegi arduratuk berde koloreari izen bat jartzeaz. Adibidez, antzina, txineraz, tailandieraz, galeseraz, vietnameraz eta japonieraz, ez zegoen berdea adierazten zuen hitzik. Eta berdeak eta urdinak izen bera zuten. Eta pertsieraz, berdeak, urdinak eta beltzak zeukaten izen bera. Erraz, hizkuntza erraza. Bai, eta esatezu, ez dituzten koloreak bere izten, hori da beharraren arabera. Ze adibidez, Amazoniako boro-boro herriak 17 izen ditu berde tonalitate desberdinak bere izteko. Eta gu Europa aurre indopearren azken kate begia eta Carlomagno garaitu zuten zalditeri harinaren zelaikok, gu Euskal Herri berdearen ez dakau berezko hitz propiorik. Ez, garai batean musker ere erabili zen, ez? Musker. Musker koloreko begiak. Bai. Musker begia bazkazu. Bai. Begira, ez, hizkuntza gehienetan landareekin lotzen da kolore berdea eta behintzat musker, ez? Faunarekin, pixkat, bai, desberdina izateko. Baina, bueno, berez esan dugunez, 14. mendean ja, ez, idatzita berde hitza euskeraz jasota baldin badago, esan nahi du, berdea izan dela nagusi, baina Sabino Arakanak pentsatu zuen inguruko hizkuntza gehienak erabiltzen zuten mailegua, baino hitz jatorragoa behartzela, ez? Berdea izendatzeko. Gure bai. Bai. Eta orduan zein zuen, beilegi hitza hartu, ez? Hori kolorea, esan nahi duena, aurrizkiak kendu zion, eta beste aurrizki bat gehitu, hor, ez? Horri edo osto esateko. Eta orduan horlegi neologismoa sortu zuen. Bueno, beste bat gehiago, ez? Bai. Zerrenda luzian. Bizkaia maite atzo goizean ikusi zindudan soineko xuriz jantzia, buruan orlegi bihotzean suaban. Nere gogoaren ertzatik pasatzen, zure busain gozoa lana, amodioa itxasoa. Bueno, Benitoren abesti hau jarri dugun bezala, jarri genezaken ere atletiken himnoaren zati bat. Alde erran. Bai, ez dakiz erratun, gaztedi gorri zuria edo atletik gorri zuria, ez dut inoiz jakin. Gorri zuria, ez? Bai, baina atletik edo gaztedi da aurreko hitza. Atletik gorri zuria. Atletik gorri zuria edo gaztedi. Edo gaztedi. Nina azten gaztedi itzen zuten bodia realaren kanta etortzen, eserki etortzen den. Bai, askotan errepikatzen dulako. Bueno, kontua da, esaten dula atletik edo gaztedi gorri zuria zelai horlegian Euskal Herriaren erakusgarria. Hori ba. Bai. Euskal Herri berdearen erakusgarria. Bai, eta gorria eta zuria osatzen da horrekin ikurrina. Gure bandera. Bikain. Baina ez zuen atletikek asmatu hori, Sabino Aranak baizik. Nolaz ba. Eta bere anaia Luisen laguntzarekin. Orduan, kolorea, berdea, ikurrina sartzea erabaki zuen, herrialde islamiarretan bezala. Bera oso... Baina arrazoi oso desberdinen gati. Pizka Mahoma zen arrena, bai, gure Mahoma. Bai. Gurutze txuriak jangoikoa simbolizatzen du, ikurrinan, eta gurutze berdeak, edo San Andresen gurutzeak, lege zaharra. Bai. Bere hitzetan, ez, erdera jatorrean idatzitako hitzetan. Denok ulertzeko moduan. Bai. La cruz verde de San Andrés representa un tiempo por su color el roble del escudo y las leyes patrias. El roble del escudo esaten dunean da Bizkaiko armarria zari da. Noski, horti sortzen. Hori da gure txilborra. Hori da.
Eta gorria zer? Bai. Horria zer da, Sabinoren hilerokoa. Hori baita ere, uste Bizkaiko zu jakingo zu beto, baina Bizkaiko armarriaren kolorea dela, ez? Euskaldunen odola edo Sabinok sartu zuen eskutuko keinu komunista bat, ez da gizatik, baina esango nuke ez. Ezken hori ez. Bai. Egia esan, Ikurriñari buruzko gauza bilatzen nintzela ikusi nuen, ez dela soilik Euskal Herriko edo bandera. Kanada inguruko archipelago batean, Frantziako estatuaren parte dena, San Pierre eta Mikel honek, Ikurriña dauka, bere banderaren barruan, gauza asko dauzka banderaren barruan. Dauka, itxaso fondo bat, itxasontzi bat, eta gero iskinan dauzka Ikurriña eta Bretainiako eta Normandiako banderak ere bai. Mateu formula bateko gitarien jantzi bat. Bai. Fatazaio publizidade pixka bat. Bai. Azkenean da, bertara joandako kolonoak lurralde horietatik joan zirelako, ez? Aukeratu zituzten 3 bandera horiek. Gure bai, Euskal Herri zanpatua, zapaldua, aukatua, bortxatua, guk ere beste herrialde batzui hori. Baina badago beste toki bat, Ikurriña daukatna bandera bezala, eta nire favoritoa, eta da, estatu batuetan dago, zehazki Wyomingen, eta Johnsoneko konterria dauka Ikurriña banderatzat. Baina elementu batzuk gehitu dizkiote, adibidez, gurutze txurian, konderriaren fundazio urtea jartzen du, 1879. Eta erdian dauka zirkulo hori handi bat, konderriaren izenarekin, ez? Johnson County, Wyoming, jartzen du. Hori. Ez. Hori bizi-bizia, eta barruan irudipila bat dauzka. Eta ez edo nolakoak. Dauzka bi animalia, ez ditutela ondo, ez dakit bufalo baden, hartza den. Txala, ez da? Ez edo bufalo. Beia eta atzean... Ardilla, atzeko ardilla izan eteke, bai. Gero, mendi batzuk daude, uste Bighorn mendilerroa dela, landare batzuk ere ikusten dira hor, eta gero nena. Petrolio putzuak diruditen dorre moduko batzuk. Hori da nena. Hori dana Ikurriñaren barruan sartuta, fantasia bada. Bandera hori. Hobeto ezin gozan, egin idea. Hain da zatarra, incluso jet... Bai, buelta ematen diola, ez? Eta... Friki puntu horrek maitasun pizkat sortzen du, bai. Hor zeta belanaldiak postironia deitzen du hori da, ez? Bai, egia esan jatorria ez da oso digarria. Bandera ikusi ondoren pixka galtzen du. Eta da, 1902an, joan omen zen lehen Euskal Herritarra, ara bizitzera, Jan Esponda Baigorritarra zen, eta atzetik beste asko joan omen ziren, eta eta orduan Johnsonen Euskal Komunitate zabala zegoenez, Ikurriña aukeratu zuten. Tapatxaran artean gau batean esango zuten, bega, bandera bat. Bai, baina ez da gerituko dira, hemen arditxo bajarri, hemen petrolio putzu bat. Bai. Fotosopa gara hartan hendik, ez egon oso ondo oso garatuta. Ez, eta lortuta ere, etzegoena eta ez dagoena hondik handa, berde artifiziala. Hau da, berde artifizialki lortzea zaila da, landarek bizir daudenean daukaten berdeak klorofilak ematen dielako, eta hiltzean, denok ikusten dugun bezala, galdu egiten dute, ez? Belarra moztu eta lastoak kolorea galtzen duera bat. Adibidez, antzinako egiptoarrek Osiris jainkoa berdez margotu dizuten, ez? Eta malakitatik lortzen omen zuten kolore hori, baina oso prozesu nekeza zen, garestia zen, eta gainera denboraz berdea hori belztu egiten zen, ez? Erromatarrek kobrearen korrosioa baliatzen zuten, kolore berdea lortzeko, ez? Ikusten duzu askotan edo teilatuetan eta kobrez estalita daudenean, gero ez, urdi berde argi bat geratzen dela, hortik hartzen zuten, baina ez da naturako berde bizi hori. Hori da, bai. Erdiaren amaieran, merkatarien burgesen, azken finean, aberats berrien kolorea bihurtu zen, ez, jantzietan eramaten zutena, gorria monarkiaren kolorea zen, urdina nobleziarena, eta burgesek ere kolore berezi bat behar zuten, ez, jantzietan errixe gris marroitik bereizteko. Eta... Kontua da bereiztea beti. Bai, arropa berdea garestia ziren, berehala galtzen zuten kolorea, ez, tindagai egokiak ez dituztelako lortzen,
Baina burgesek modu horretan erakuste zuten, bazutela dirua jantzi berde berriak erosteko. Eta adibideak dira kuadro nahiko ezagun batzuk. Arnold Finishen erremazteak, Hori ez dakat. Jan Baneikena, txakur txiki bat daukatena, oso detalle ba, emaztea dauka, soineko berde bizi-bizi bat. Ezagunagoa Da Vinciren Mona Lisa. Hori bai. Jokondoren emaztea zelako Jokonda esate zioten, eta Jokondo, hori, burges, merkataria beratz bazen, eta orduan, bai jantzietan, eta gero, kuadroa, berez da oso berdea. Tarantinok ze ondo besten zuen, Bai, azkenean, Ibiltzegu dana Tarantinore. Dana beria dela. Bai. Berdeare bai. Berdea ez da Tarantinorena, eta etzen ere luzaroan, tindagai fabrikatzaileen, fuertea izan. Erromatarrek bezala, kobre karbonatoa erabili zuten luzaroan pintura berdea lortzeko, 18. mende bukaera arte. Eta orduan, 1775ean, Carl Wilhelm Scheele kimikari suediarrak beste formula bat aurkitu zuen, zehazki kobre artsenita azidoa. Aurrekoa baino berde biziagoa eta iraunkorragoa lortze zen, sustantzia horri esker, eta egia esan, sortu eta berehala arrakasta izan zuen berde kimikoak, baina bereziki hurrengo mendean, 19. mendean, Victoria Aroan izan zuen arrakasta. Beste garaiko influenzerrik handienak, Napoleon hirugarrenaren emazte Eugenia de Montijo ezagunak, behin Pariseko operara soineko berde bizi batera mantzuelako, horrela azaldu zen, eta gasezko lanparen argitan ikusgarri omen zen soinekoaren kolore berde bizi-bizia, eta orduan berehala kolorea modan jarri zen, eta industria kimikoak tindagai berdearen ekoizpena handitu zuten, eta jantzietan, hostailutan, janari koloratzaileetan ere sartu zuten kobre artsenita. Eta adibidez, Victoria Aroko Inglaterran hormak estatzeko paper margotu berdea jarri zen bereziki modan. Baina Scheeleren berdeak eta gerora sortuko ziren beste berde aldagai batzuk oso antzeko formula zutenak kobre artsenita zeukaten oinarrian. Artsenita hitza ezagunago ingo zaigu beste aldaera baten. Bai, artsenikoa zeukan eta beraz oso toksikoa zen. Britney da artsenikoa. Bikote erra. Bai, baina kostati zaien konturatzea berdezalei 19. Agian ez dela oso ideiona izan, ez? Ez. Orduan ez ziren ezagutzen artsenikoaren propietate praktikoak. Eta adibidez 1857an William Hinch izeneko Birmingameko medikua hasi zen goragalea eta karranpak sentitzen.
eta bulegoko hormak paper berdez estalita zeuzkan, kasualitatea, eta konturatu zen bulegotik ateratzean ondo eza arintzen zitzaiola. Eta pentsatzen zuen, hori ez, etzela zehoze, jandako zehoze, edo barruan zeukan zehoze, baizik eta inguruan... Lanak kalte egiten ziola, ez? Agian bai. Bulegoan. Egia da, gero, egunkarietan eta berdearekin lotutako, ez, tindagai berdearekin lotutako hainbat kasuren berri irakurtzen hasi zela, eta bere gaitzak bulegoko paper berdearekin zerikusia zuela susmatzen hasi zen, baina inflexio puntua iritsi zen handik 4 urtera, Matilda Scheurer lore artifizialak egiten zituen 19 urteko neska, bapatean hiltzenean, loreak egiteko pintura berdez margotzen zituen, eta atxenikoak pozituta hiltzen. Eta kasu hori neko mediatikoa izan zen, eta aldizkari espezializatu batek, British Medical Journal izeneko aldizkariak, hizkuntza guzti zientifikoa erabiliz, hauxe esan zuen, 12 erdi dantzalekutan topatuko zituen admiradore guztiak hiltzeko adina artxenikoa zeraman gonetan. Ze zehatza. Bai. Ze lexiko, zientifikoa, eta... Bai. Orduan handik aurrera, beste unka eta unka kasu, geratu ziren agerian, honen ondoren, eta tindagai eta pintura berdean artxenikoa erabiltzea debekatzen hasi ziren, eta oraindikan badaude, tindagai artxenikoa duten tindagai lagin batzuk eta gordeta, ondo babestuta, eta ikusten dituztenek esaten dute oraindik ez omen dela lortu artifizialik, berde pozoitsu horren bizitasuna duen kolorerik. Bada, Donostiko Zientzia Museoan angatibu lau kristalen artean badazkati geltxo txiki batzuk ez dakite pasatu zen. Aspaldi ez, edo... Badira, alako geltxo txiki olaini mino batzuk eta berde fosforita badakate iztauragarria. Ez dakit pozointzua direla iragartzeko, edo pozointzua direla irudikatzeko zeneko jende berezia dira geltxo horiek. Badakite... hori lortzen denean, orduan bai berde eharra lortuko dela. Ni gaur berdez jantzita etorri naiz. Bai. Ikusi ezazuen podcast honekiko eta lantzituten gaiarekiko konpromiso handia daukatela osasuna, nire osasuna arriskuan jartzeraino. Ez da oso berde bizia. Ze ditzen eman duzu, hau bideoz grabatzen hasi beharko denukela? Ez. Bueno. Ez mesedez. Bueno, pozoitu behar bagara, artxenikoaren berdeagatik baino, hobe Bob Marleyk erabiltzen zuen berdea hobeto. Bai, hobeto, bai. Ezta? Bai. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.